Nortiakatzea botatzen hasi gea eta orain dela 15-16 urte futbolai laguntzen hasi ginen. Pixka berandu eskubaloiakin ere sartu ginen. Getaria Zarautze trabesia babeste deu, Zarauzko triatloia baita, halterofileko ekitaldiak baita, eta gero aurten aretoko futbola ere babesten hasi gea, eta kasu horretan Zarauzko ekipo guztiak babeste ditugu. Gran Camping Zarauz gea eta herriko zenbait kirol patrozinatzen ditugu. Baina nik uste negozio batean balore eta balio ezberdinak daudela eta bueno, horren alde guk sentitzen dugu, azkenean nik uste sentimendua dela, ez? Geuk gure seme-alabak ere hor ibilita, beti nahi izan du dugu. Beste guri lagundu den bezala guk ere aukera hori eukitzea beste laguntzeko, ez? Babesa emateko. Babesten ditugu eta laguntzen ditugu, baina juniten ikustea gustatzen zaigulako, ez? Eta gainea, partidu bat irabazteunean gure izenakin dijoan ekipuak edo pertsonak edo taldiak, noski ilusioa ditu. Eta beti saiatu geha, ez gure imagina ez lotzen bakarrikan hasiera baten futbolakin eta mutilakin lotzen genduen bezala. Baizik saiatzen geha, albada, neska mutilak dakan aukeran. Oso posikan eta harro jasotzagatik sari hau. Eta azkenikan, iratik izan duen bezala 15 urte badia, baina gure nahia da beste 15 jarraitzia. Maila hontan edo gehiago alba deu, ikusiko da gauza nola juten dian, baina dudak ez da jarri 15 urteabek merezi izan duela eta espero deula beste 15 gutxienez jarraitzea hildo berdinetik.